Arratsaldeon eta ongietorriak gaurko hitzaldi honetara. Bertan gaude urtarria matematikaren bila ziklo hauko bigarren saioan. Eta hemen zuen aurrean ikusten nahituko zeate argazki pila bat pasatzen ari direla. 10 urtez, hain ja 11. urtez, antolatu dugu matematika argazki lehiaketa bat nazioartekoa da gainez. Eta hemen dituzuenak dira 10 urtez irabazi dutenak. Irabazi duten hoien artean, pentsatu dugu egoki izan zitekela, irabazlea horrelako zerbait antolatzea, eta liburu bat egingo dugu honen inguruan. Datorren urten edo datorren urten argitara emango dugun liburu bat. Eta eskatzen dizuegu zuen laguntza, bertan daukazue danak botua emateko papera, botu bakarra eman diteke, zen batzuk ematen ditu 2 eta 3 urte, baina bakarra eman behar dugu, bai. Eta bukatzen dugunean, anatzean daukazue kaja bat, zeuen botua bota alizateko. Eta aukeratzen dugun. Informazio bezala emango dizuet, 200 bototik gora jasota gero, 2 argazkin arteko berdinketa dagoela. Orduan, zeuen eskumaia handi batean egongo da, bat edo beste ateratzea, beraz parte hartu mesedez. Eta horrekin batera, aipatu, bigarren saioan gaudela, beste 2 gelditzen zaizkigula, datorren ostiralean izango dugu hitzaldia eta argazki lehiaketako sarien banaketa, eta baita ere, irikiko dugu hemen bertan, igartzan argazkien erakusketa. Aurkeztu diren argazki horien artean, 40 gustokoenak izan ditugunak edo. Eta gero gelituko zaigu beste hitzaldi bat 31an, Maria García Monera edo dator, eta hor ikusiko zuen folletoan, ze gauza egiten ditun eta egin ditzaken. Eta horrezaz gain, hasiera emateko, hemen itzein beharko dugu gaur zirkoaz, ezta? Guk matematikaren zirkoa urtero antolatzen dugu hemen, ezta? 14 urtez, zirkoa antolatzen ari gera. Baiaran ere izan dugu gaindala oso denbora gutxi gure zirkoa edo. Baina gaur nik uste zirko oso berezia daukagula, ezta? Eta da, zirkoak duen matematikaz itzingo dugu Larraitzek. Eta gainaz, jakinda zertan ari da, zen ni okerrezpanago, bea zirkoan ere aitzen da. Beraz, ze kontatzen digun da, ze esaten digun. Eta zein da Larraitz? Larraitz Aranburu matematikan lizentziatua eta doktorea da, H1, eta gaur egun irakaslea txikia eta estatistika, probabilitate eta prozesu estokastikoetan irakasten ditu. Gehien bat matematikako graduko ikaslei. Bere ikerketa interes nagusienak honakoak dira. Eredu matematikoak, optimizazioa eta metodologia algoritmikoak eta eskala handiko optimizazioaren tratamendua. Jakintza arlo horiek aplikazio eremu desberdinetan jorratzen ditu, batez ere finantzetan eta medikuntzan, baina dirudienez baita ere beste gauza batzutan. Eta orduan, orain izango dugu, aukera ezagutzekoa. Nahi dezunen Larraitz eta eskerrik asko. Eskerrik asko, arratsalde on denoi. Hasteko eta behin, esango dizuet, zirkoaren matematikari buruz hitz egingo dugula, baina hitzaldi hau ez da estatiko izango. Nik badaukat hemen maleta bat, eta maleta hontatik gauzak aterako dira, eta zirkuaren matematikak bizi ahal izango ditugu. Orduan, hasteko eta behin, nola heldu nintzen ni zirkuaren matematiketara? Ze matematika ikasi nuen, jainkoak daki zergatik, baina nola heldu nintzen ni zirkura? Gernikan, badago Txitatoki izeneko zirku eskola bat, eta nire semea apuntau zan, eta enbidia eman zidan. Eta, klaro, noan lekura noala matematikak ikusten ditudanez, azkenean zirkuaren matematikak hitzaldi hau ematea otu zitzaidan. Orduan, hasteko eta behin, erakutsi nahi dizuet, nola ikusten dudan nik mundua, Nik zirkoa ikusten dudanean, ikusten ari naiz, hor heltzen da, ez da heltzen, gehitu dira, batu behar diot, Eta azken batean, munduaren toki guztietan matematikak agertzen dira. Eta horregaitik, matematikak leku desberdinetan aplikatzeak kriston zirrara ematen dit. Zirkoan hasi nintzenean, hori izan zen, benetan pizten dituen gauzetako bat.
Adibidez, hemen jarri dizuet, nire argazki bat trapezioaren gainean ikus dezazuen enaizela gezurretan ari. Bale? Baina ona ez didate utzi trapeziorik egartzen. Ikusi ditudanean age hauek esan dut, igual datorren urterako posibilitate bat izango litzateke. Baina oraingoz trapezioa etxean utzi dugu eta beste gauza batzuk ekarri ditugu. Bale? Orduan, has gaitezen zirkuaren matematika batzuk ikusten. Ez ditugu guztiak ikusiko, datorren urterako zerbait utzi beharko dugu, ezta? Has gaitezen lehenengo lira izeneko aparatu batekin zen niri trapezioa gustatzen zaidanez, gure hitzaldi hasiko dugu tetsutik zintzilik. Bale? Orduan, hau da lira bat, bale? Trapezioa denok ezagutzen dugu, baina lira da antzeko elementu bat, borobila, zirkularra. Bale? Ze matematika ikusten ditugu zirkuluaren barruan? Bueno, guztiok dakizuen bezala, zirkulua matematikoa da. Bale? Eta zirkuaren formula izango litzateke isakarratu, gehikarratu, berdin errekarratu. Bale? Matematikaz minimo badakienak ezagutzen du. Baina gainera, beste formula bat gogorarazten digu honek. Karratu bat, gehikarratu bat, beste karratu bat, kateto karratu, gehi-kateto karratu, berdin hipotenusa karratu, ezta? Segiten ari gara zirkulu batean gauden bakoitzean. Zirkulu batean gauden bakoitzean triangelu bat sortzen dugu. Zeinen oinarria eta altuera diren zirkulu horren erradioa eta eman diezaiokegun altuera, eta hipotenusa erradioa izango litzateke. Orduan, nik, utziko didazue honi hula hop deitzen, ez da hula hop bat, bale? Baina, zirkunferentzia hau nire lehenengoan neuke egingo dut, gero norbaitek atera beharko du, Hau, ez dakit egingo dudan, Hau, jartzen badut, eta bueltak ematen ari ban, mikrofonarekin, ikusiko duzu, Bueltak ematen, azteman naiz ez, mikrofonak ez dituzten. Ja? Takipa. Zer naiz egiten? Nolabait, hipotenusa hori, ez dakit, rekorritzen ari naiz, ezta? Azken batean, honela adibidez, ikusten duzu hemen liran dabilen neskato bat, eta ikusiko duzu hemen nola egiten duen bere performance horren artean triangelua. Triangelu horrek gogora diezaguke nolabait gure Pitagorasen teorema. Izugarrizkoak egiten ditu, nik ez dut horrelakorik egiten, ez da inondik ere. Orduan ja, jaitsiko gara, zabaitik, eta beste elementu batzuk begiratuko ditugu. Adibidez zein, zintzilikatze horrekin erlazionatuta, hitz egingo dugu soka solteari buruz. Askotan ikusten ditugu ekilibristak soka gainean, ezta? Eta soka hauek normalean egoten dira tinkatuta, egoten dira gogor. Baina badaude beste elementu batzuk soka solteari buruz eta soka soltearekin erlazionatuta daudenak. Begiratzen badugu eta ikusten baditugu soka solte honek dauzkan formak, ikusten dugu kurbak direla, baina ez daukate zer ikusirik aurretik ikusi dugun zirkunferentziarekin. Men Pitagoras ez da agertzen. Ze agertzen da? Ze agertzen da, baldinetanik soka bat ateratzen badut, eta honela jartzen badut. Forma hau ez da ez zirkunferentzia, ez parabola bat. Beste forma bat da. Ze forma? Kosinu hiperboliko bat. Hala, zelako izena. Kosinua eta gainera hiperbolikoa. Institutuan enuen nahikoa sufritu kosinuekin, orain hiperbolikoak aipatzeko.
Da zer da kosino hiperboliko bat? Ba, eber minus x gehi eber x ati bi. Osea, kosino hiperbolikoa espazait gustatu, hau gutxiago. Osea, nik uste nuen etzela erabiltzen ezertarako, izenak idazteko, eta gutxi gehiago. Bale? Eta zer da kosino hiperbolikoa hau? Ba, kosino hiperbolikoa da, justu sokak hartzen duen forma hau. Eta honi deitzen zaio katenaria. Zergaitzik deitzen zaio katenaria? Bueno, ba, katearekin konturatu zirelako honela dela. Eta zirkuan nun agertzen da? Bueno, ba, adibidez, agertzen zaigu soka soltea horrekin. Bale? Gainean igotzen garenean, soka honela aurkitzen dugu. Baina gainean igotzen garenean, deformatu egiten dugu. Zergaitik, ze forma, eta zer dauka berezia katenaria honek? Bueno, ba, katenaria honek dauka berezia, justo, honela gelditzen dela, berunzko indarrak gorunzko indarrekin berdintzen direlako. Zer gertatzen da, nik zerbait egin behar badut, alderantzizko formarekin, ez dudana nahi erori dadin. Bueno, ba, egiten badut berdina, gertatuko da berunzko indarrak gorunzko indarrekin konpentsatuko direla. Eta beraz, ez da egin beharko beste indar ekstrarik, ez ditu jarri beharko, ez dakit, egur ekstra edo oinarri ekstrarik. Bale? Eta berdin, zirkuko malabarista gainera igotzen denean, pixu bat eragiten dio. Pixu hori eragiten dion forma horri buelta ematen badiot, egin halko dut arku bat, zerbait zintzilikatuta. Eta zer lortuko dut? Ba, zintzilikari horrek pixurik ez egitea. Lortuko dut zehazki behar duen forma pixu ekstrarik ez sortzeko. Bale? Gainera soka honekin, proba egin genezake. Izatez bi soka ditut. Zaki zema jende animatuko den ona ateratzen. Bi ateratzen badira, batekin egingo dut. Gehiago ateratzen badira, baina niri esan didate, txoritxo batek esan dit belarrira, herriko alkatea eta zinegotzia ditugula gure artean. Eta, klaro, olako pertsona garrantzitsuak izanik, nola ez ditugu gonbidatuko ona gora etorri, eta gure zirkua probatzera. Animatuko zarete? Venga, torri! Oso ondo, txalo probat! Orduan, nork nahi du, zintzilik geratu. Hartu. Ardezagun? Bai. Eseriko zara, guk helduko dizugu. Karo, eta jesarri. Bai, igual. Honela, bai. Honela. Oso ondo. Jesarri. Zutunik jartzen bazara. Ondo heldu, bestela. Kamara okeu, Bai, helduta zaude, lasai hartu. Ikusten duzu zelako ekilibrista daukagun, behazainen. Oso ondo, eskerrik asko. Gehiago irten balira, lauren artean bat altxatuko genuen eta inongo arazo barik. Baina, bueno, nik ulertzen dut, lotxa ematen duela, eta bar. Bueno, orduan, katenaria da hemengo hau. Bale? Da ikusten dugu, alde batera egindako indarrak beste aldera konpentsatzen direla. Eta esango didazue, bale, zuk diozulako. Ezta? Etorri da bat, Bizkaitarra ganera, guri kontatzera ez dakize pelikula. Bale? Da zergaitik zirkunferentzia ez da erortzen, nik ikusi dutut.
zubi erromatarrak, eta horiek daukate forma zirkularra, eta horrek ez dira erortzen. Bueno, ez dira erortzen. Orduan, zer da? Nola frogatu dezaket? Bueno, brikolaje pixkat egin nuen etxean, bale? Eta ekarri dizkizuet bi forma, bata zirkularra eta bestea katenaria dena. Bale? Zuek ikus dezazuen nola gauza bat aguantatzen den da bestea ez. Itzaldea bukatuta gero etor zaitezkete jolastera, apurtzen bada ez da zer gertatzen, total nik egin nuen etxean momentu baten. Eta orduan ditut puzzlea egiteko forma desberdinak. Borobilak, bale? Eta kateak. Orduan, borobilak hartzen baditut, orain jolasten hasiko gara ez. Orduan daukagu bat, bigarrena, hau hobeto pentsatu behar nuen, lehenago egiteko. Vale, borobilak hemendik, hau hemendik, hemen, borobila, hau ere bai, hau hemendik, eta hemendik. Orduan, bat, bi, hirugarrena, hemen, kontu pixkat izan behar da, ze lehenengotan ez deutxiko bietako bat ere, lau, Jesus, bost, sei, hau hemendik, zazpi, zortzi, bederatzi, ez dut, listo, eta 10. Ez zuen bere burua heldu behar, ez du helduko, borobilak, zirkunferentziak ez du heltzen. Baina zirkunferentziaren ordez, katenari hartzen badut eta berdin egiten badut, laguntza gabe albada, baina ez dute zer ziurtatzen, etxean egin nuen, Argazkia bidaltzeko denbora eman zidan gainera. Orduan has gaitezen bat, bi, hiru, lau, onera, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bai, igual laguntza beharko dut. Bederatzi, 10, eta, du nahi, 10, eta 11. Txoin. Ai. Eratu behar du, Ez dago zuzen. Ez dago zuzen! Bueno, bestela badaukat beste bat. Lasai, emergentziakoa daukat. Hau etxean egindako proba bata, baina emergentziakoa badaukagu, lasai hartu. Jesus. Honekin ezin da faiago. Bueno, eta bitartean, esaten joango naiz, katenaria oso famatu egin zuen arlo bat, arkitektura izan dela. Eta
arkitekto guztien artean, batez ere Gaudi, badakizue. Katenaria ezagutzen baduzue, jakingo duzue, Gaudi benetan katenariaren fan sutsua zela. Eta bere eraikuntzarik famatuenak egiteko, ez justo familia sakratua ez, baina beste asko egiteko, teknika hau erabiltzen zuen. Ez daki joan zareten familia sakratura, hau ez da nireguna, Zer gertatzen zaio honi? Los nervios del directo. Vale, horrela. Zortzi lehenengo. Bueno, familia sakratuan ez, baina Parke Güelleko katedralean edo elizan erabili zuen teknika hori. Jarri soka pila bat berantz begira, jarri nahi zituen pisuak, da horrela kalkulatu zuen nola eraiki behar zuen. Bueno, hau kentzen badut. Beti izan behar da plan B. Bueno, gero, txaloekin horrek vibrazioiek. Orduan, non ikus dezakegu? Hau zen Gaudik sortzen zuena. Sokekin eta pisua jartzen zizkion, eta gero pisu horiek dira arkuaren gainean jarri behar dizkion pisuak. Joan bazarete familia sakratu ikustera, eta ikusi bai duzue, han jartzen dituen monigote horiek, eta esan duzue, eta monigote hau zergatik. Monigote hori gabe, daukan forma pikudun hori, elitzatelako izango fisikoki egokia. Egin daiteke, baina ez du hainbeste iraungo urteetan zehar. Eta kostatu zailenarekin eraikitzea erortzeko moduan. Ezta? Igual bukatu orduko, ja erortzen ari zaigu. Orduan, soka soltea utzi dugu. Eta bagoaz, orekara. Oreka asko ikusten da eta elementu askotan lantzen da. Soka soltean ere bai, trapezioan edo liran ere bai, eta malabaristak beraiek lurrean ari direnean baita ere. Kasu honetan orekak ez digu bakarrik atzean dituen matematikak aztertzeko aukera ematen. Baizik eta matematiketan oso garrantzitsuak diren kontzeptuak hobeto ulertzeko aukera ematen digu. Adibidez, orekan oso garrantzitsua da pisuak kontrolatzea. Bi pertsonaren pisua nolabait egin behar duguna da konpentsatu. Eta ze kontzeptutarako laguntzen digu honek? Nire asko gustatzen zaizkit, zeni izatez, matematika aplikatukoa naiz, eta estatistikarekin oso lotuta gaude. Eta nik batazbestekoa eta mediana azaltzen dituan bakoitzean, ikasleek aurpegi arraroa jartzen dute. Guztiok ezagutzen dugu batazbestekoa. Batazbestekoa da estatistiko guztien erregea. Eta hala da, oso estatistiko hona da. Baina baditu bere arazotxoak. Dordoan ikasleek esaten didate, dordoan mediana zertarako? Badaukagu batez bestekoa, mediana zertarako. Kasu honetan, oreka lantzen ari garenean, mediana izango litzateke bi pertsonak zutik egongo balira bezala. Elkarri begira, orekarik sortu gabe. Pertsona bakoitzak, pertsona bat dela adierazten du, baina bere pisua ez da garrantzitsua. Berriz, oreka egiten dugunean, nolabait egiten ari garena da, pisu horiek konpentsatzen. Eta pisu horiek konpentsatzeko batez bestekoa atera behar dugu. Horrela, badirudi, batez bestekoa
hobea dela mediana baino? Bueno, depende zertarako. Bale? Berriro gauzak ateratzen ditu den bakoitzan hemendik. Zelako peligroa daukan honek. Bingora jolastu behar dugu. Zarik esatuko, Bingoa, erortzen diren gauzak. Azken batean, mediana nolabait, balantza baten antzekoa da. Eta batez bestekoa izango litzateke ekilibrioa egiteko bara bat, ikusi duzue imagen hori, ekilibrioa egiten ari garenean bara bat. Bueno, hori izango litzateke aldea. Imaginatu hau dela, ekilibrioa egiteko behar dudan bara hori. Bale? Norbaitek nahi du bingoa egin? Edo nik egingo dut. Nitaz fideo zarete? Ikustu duzu, igual niri dena erortzen zait, Ez fidatu larrei. Aterako ditugu 3 balio. Bale? Lehenengo atera da. Atera zait 8. Bale? Bigarrena... Bueno, ez dakipa. Bale, badoa. Bigarrena atera da 6. Bale? Eta, 3. Atera da 1. Bale? 3 balio ditugu. Zein da mediana? Mediana izango litzateke erdikoa. Zergatik? Txikiagoa den bat alde batera botatzen dut, handiagoa den bat beste aldera, eta erdian dagoenarekin oreka egiten dut. Berdin zaiz 8 balio badu, 6 balio badu, 3 balio badu, 1 balio badu. Begiratzen ari naizen bakarra da, 6 baino handiagoa den, edo 6 baino txikiagoa den. Eta bakoitzak bere pixua ematen dio. Bale? Berriz, batez bestekoa kalkulatzen badugu, bakoitza jarri behar dugu bere zenbakian. Hemen dago 8, hemen egongo litzateke 6, eta 1 hemen egongo litzateke. Eta orain, nik oreka egiteko, ez pasaizkit guztiak erortzen, mugitu egin beharko dut. Ezingo naiz erdian geratu. Non? Balio honen inguruan. Claro, eske jartzen dizkiot. Eske bat atera zait, 2 atera izan balitz, ikus dezazuen ez dagoela tramparik. Hurrengoan bata eskutatu egingo dut. Bueno, bale. Ulertzen duzu, ezta? Orduan, orekak eta bara honek laguntzen dit, zirkuak laguntzen dit nire ikaslei batez bestekoa eta medianaren arteko desberdintasuna erakusteko. Baldin eta ateratzen badira gauzak, gaur ez dakit nire eguna den. Bale? Horregaitik da horren garrantzitsua lotura horiek egitea. Ez bakarrik zirkuari lagunduko diodalako matematiken bitartez, baizik eta zirkua ere lagungarri izan daitekelako nik matematika saltzen dudan bakoitzean. Goazen orain, oso interesgarriak diren beste elementu batetara. Malabareak. Bale, ekarri ditut. Eror daitezela ze total, nik egiten dakizkidanagatik. Nik egin dezakedana da justo eta pozik, bale? Eta birekin igual egiten ditzut eta ia erori zait. Bale? Baina malabarek gauza oso interesgarriak dituzte. Eta lehenengoa guztiz harrituta utzi ninduena izan zen. Esan zidan, ez dakit Elsa izan zen, edo Keko, bere senarra eta txitotokiko beste bihotzerdia. Eta esan zidan, bai, malabarek numerologia daukate atzetik. Ze numerologia, ze esaten ari zarete.
Bueno, malabereak, honela nomenklatura hau daukate malabereek, bale? Segun eta ze alturatara botatzen dugun pelota, zenbaki bat ematen zaio. 0 da ezerrez, orduan bat da hau, ezta? Bale. Eta hortik aurrera doaz, 2, segun eta altuera zein den, bale? Bueno, zenbaki hauek esaten digute malabere edo truko bat egin daiteken edo ez. Osea, barkatu? Nola? Bataz bestekoa erabilita, osea, lo flipo. Zergatik, bataz bestekoa osoa baldin bada, bale? Orduan, trukoa egin daiteke. Batez bestekoa ez bada osoa, ezinezkoa da. Nok frogatu du? Malabaristek egin da egin. Bale? Adibidez, oso tipikoa den malabeare bat da lau bat. Lau bat izango litzateke lau altuerarekin, bat jaurtitzen dut, lau altuerarekin bestea jaurtitzen dut, eta bat esku batetik bestera pasatzen dut. Egin daiteke? Bai, zergaitik. Bada espadida zue sinisten. Ai, hemen ez dago argirik. Eguzki kalkulagailua da. Ez dago argirik. Ez du balio. Bueno, orduan sinistu egin beharko didazue. 4 gehi 4. Bakizu ezen baden 4 gehi 4? Bai, ezta? 8 gehi 1, 9, zati 3, ze 3 zenbaki izan dira, 3 osoa. Jazta, egin daiteke. Da 4, 2, antzekoa dirudi, ezta? Osea, esan nahi dut. 4, bat egin badezaket, zergaitik ez dindutein 4, 2, pixkatxoa gehiago igotzen dut. 4 gehi 2, 10. Zati 3, 3,3, daia periodo jarri nahi duzuenean, zeia kantzaunaz. Ez que 3 asko esan ditut. Orduan ezin daiteke egin. Badago webgune bat, zeinetan erakusten digu, hau da 4 bat, lehenengo erakutsi dizuedana, 4 bat, esku batetik bestera pasatzen du. Bale? Egin aldaiteke bat, 5, 3, bat, gehi 5, gehi 3, berriz, 9. Zati 3, 3. Egin daiteke. 4, 2 jartzen baduzu, ez dut bideoa jarriz, ez du merezi, zesaten du ezin da egin. Bale? 5, 4, 3, kasunetan 12, berriz, egin daiteke. Eta 5, 5, 5, 15, hau ere egin daiteke. Bale? Oso berezia iruditu zitzaidan. Zan nuen, ostra, malabarek badute matematika atzean, naiz eta, bueno, frogapenan, pixkat, falta zaidan, ezta? Zergatik, bueno, horratzean fisika dago, klaro, altuerekin jolastu behar da. Zer gehiago dago malabaren atzean? Hau ere oso kurioso iruditu zitzaidan, malabaren atzean grafoak aurkitu daitezke. Zer dira grafoak? Bueno, hau. Bale? Da zer da hau? Mapa antzeko bat. Bale? Kasu honetan, marrazki honetan, ditugu erpinak, grafoaren erpinak izango lirateke asteriskoz jositako elementu hauek. Zer esan nahi du bakoitzak? Bueno, ardezagun adibidez, behan eskerrean dagoena, bale? Izango litzateke, pilota bat daukat eskerreko eskuan, bale? Bat ere ez eskuineko eskuan, izango litzateke eskuineko aldean dagoena, eta 2 daude airean, bale? Momentu bat dago, zeinetan malabaristak daukan pilota bat eskuan, 2 airean eta bat ere ez eskuinean, bale? Goiko horretan izango lirateke 2 airean, eskuinean bat eta eskerrean batez. Bale? Pasa gaitezke lehenengo horretatik 2. horretara? Bai, bide bat baitago. Nola? 5 bat eginez. Zer da 5 bat egitea? Bueno, eskerrean neukan pilota hori botako dut,
eta airean dagoenetako bat hartu. Bosta egin dut ezkerrarekin, eta bestean egin dudan bakarra hartzea izan da. Bale? Horrela, erpin bakoitzak adirazten du nola dagoen malabarista momentu bakoitzean, eta ikusten baduzu grafoetako ertzak guztiak doaz fletxatxo batekin. Honek esan nahi du, alde batera joan daitekela, baina bestera ez. Hau izango litzatik zuzendutako grafoa. Bale? Da honela, azter dezakegu, ea momentu batetik bestera pasatu daiteken pausu batean, hori egia esan, ez da gauza handia, guk ere ikus dezakegu, baina aztertu genezake, lau pausutan malabarista pasatu daiteke lehenengo aukera honetatik, bestakit, hortik dagoen beste batetara, 3 pelotak eskerreko eskuan izatera? Bueno, baztertu dezakegu. Bale? Ez da horren erraza. Eta gero, nahi badugu malabaristari esan geni ezaioke. Barkatu, zelako aditzak. Esan geni ezaioke. Egin dezakezu, eta egin dezakezu 5, 0, 4, eta ez dakiz zer eginez. Eta berak, tiki, egin dezake. Grafo hauek oso garrantzitsuak dira eta oso interesgarriak dira. Eta grafoen teorian oso garrantzitsua izan zen Euler, Euler matematikaria. Eta Euler matematikaria konturatu zen, Errusiako, Sovietar Batasuneko herri batean, orduan Königsberg deitzen zen, orain Kaliningrado du izena, eta hemen daukat oraingo mapa, aldatu da pixkat. Eta konturatu zen, eta esan zuen, ezinezkoa da, inork ezin du, hiri honetako zubi guztietatik pasatu, toki beretik edo zonalde beretik 2 alditan pasatu gabe. Nola frogatu zuen? Grafoak erabilita. Horregaitik esaten dugu, Königsbergek edo Königsbergi dagokion grafoak ez daukala Eulerren biderik. Ze gertatu da urteak joan ala, kendu dituztela, zubi batzuk eta orain bai. Matematikarioi gauza hauek etzaizkigu gustatzen. Claro, atatzen dugu mapa y no nos vale. Claro, es que... Eta zer gehiago? Malabaristek numerologia erabiltzen dute, hori badakite. Grafoak erabiltzen dituzte, ni puñetera idea ez daukate, igual bata batek, ni kontatzen dio danean guztiek. Baina gainera, grafo hauetan izkutatuta, Markoven kateak aurketzen dira. Zer da Markoven kate bat? Markoven kateak azaltzeko askotan, adibide hau jartzen da. Sagu bat daukagu, etxe batean, eta sagu hori mugitzen da. Ulertzen dugu, sagu horrek egiten duela, pixkat, hotzen zaiola guztiz hausaz, ez dagoela inongo legerik, ez dagoela takitxoritxo usainik. Orduan, ze gertatzen da? Sarreran dagoenean, 2 aukera dituela, joan daitekela, sukaldera edo salara. Ez daukanez inongo motivaziorik, bakoitzak probabilitate erdia izango duela. Sukaldean aurkitzen bada, eskatza esan dut, klaro, bizkaitarra naz. Sukaldean aurkitzen bada, 3 aukera ditu. Salara joan, sarrerara edo logelara. Bere erabakian eraginik baldu sarreratik etorri izanak. Ez. Sarreratik etorri da, baina berriz joan daiteke, ez dauka inongo motivaziorik. Edo beste erabaki bat har dezake. Ordan zer da Markoven kate bat? Markoven kate bat da prozesu estokastiko bat. Hola, zelako berba esan duen,
Zer da Markoven kate bat? Erabakiak hartzeko bide posible bat, bale? Eta Markoven kateetan, bide posible horietan, iraganak ez dauka eraginik. Berdin dio ze gertatzen den aurretik, orain non nagoen da ardura duen bakarra. Bueno, hori pasatzen da malabaretan. Alde batera usten badugu malabaristan nekatuta egon daitekeela, bale? Baina, orokorrean, posizio batetik beste batera pasa daiteke, baldin eta posizio horretan bazaude. Aurretik egin dituzun buelta guztiek ez dute inongo ardurarik. Beraz, malabaretan, 3 kontzeptu nahiko bereziak ikusi ditugu. Orain bukatzeko, ze ez dut astuna izan nahi, mortalei buruz hitz egingo dugu. Hilkorrak jarri dut, baina eske nire belarrira arraro ematen dit. Badakit berdina esan nahi duela hilkorra eta mortala, baina ez dakit. Euskaraz niri hil hitz horrek pixkat hori ematen dit. Errespetua. Bale? Ze agertzen da mortal hauetan? Bueno, lehiaketako argazkietan ikusi dudan kontzeptu bat. Eta naturan eta hainbat tokitan 1000 aldiz ikusi duzuen kontzeptu bat. Fibonacci. Zenbat aldiz etorri dira 14 urte hauetan, ona Fibonacci buruz hitz egiten. 14 urtetatik 13 igual. Ezta? Baina eske parte guztietan agertzen da, zingo diogu. Zergaitik behar dugu Fibonacciren forma hau? Bueno, oso garrantzitsua delako, burua berriz gora igo behar dela. Oso garrantzitsua da, goiko horretan ikusten duzuen moduan, espirala bukatzea. Bestetan ikusten da, espiralaren forma egiten dugula, ikusten da, espiralaren buelta hori eman behar dugula, 3. honetan batez ere, baina goiko horretan ikusten duzue, zergatik den horren garrantzitsua, ze burua bera badoa, ezin gara berriz jaiki. Beraz, derrigorrezkoa da, espiral horren azken buelta hori ematea, jaiki ahal izateko. Eta horra gertzen da, berriz, 1000 aldez ikusi duzuen Fibonacciren espirala. Bueno, badakizue Fibonacci zenbakien kate bat dela, badakizue espiral hau daukala atzean, naturan hainbeste tokitan agertzen dena, adibidez, pinabola baten, pinabola baten bere adarrak edo ez dakit nola ditu honi, bere puntatxo bakarra sortzen den era hori Fibonacciren segida jarraituz da. Eta hau, agertzen zaigu arkitekturan, artean, hainbat tokitan. Adibidez, Mona Lisa, beti esaten dute Leonardo da Vinci dela Fibonacciren oso jarraitzailea. Ez dago frogatuta, da Vinci ketzuen esan, Fibonacci tope, guai. Hori etzen gertatu, baina badirudi badagoela Fibonacciren espiral hori izkutatuta da Vinciren obran. Baina ez da Vincin bakarrik. Meninak, Velázquezek Fibonacci ezagutzen zuen, dudan jartzen dut. Zer gertatzen da? Espiral hau naturan asko agertzen dela. Espiral hau edertasunaren gure ikuspuntuarekin oso erlazionatuta dagoela. Eta horregatik gauza ederrak egiten ditugunean, edo egin nahi ditugunean, gauza simetrikoak egiten ditugu, eta naturak eta edertasunak ematen digun ideia hau jartzen dugu martxan. Eta edertasunari buruz hitz egiten badugu, nik 2 adibide jarriko dizkizuet.
Uste alduzue Brad Pitt ederra dela? Bueno, batzuek ez. Gizonezkoek batez ere, enbidia. Eta hau igual ez duzu ezagutzen, baina niri asko gustatzen zait. Jason Momoa, Aquaman, Bietatik zein da ederragoa? Bueno, debate. Debate nesken artean, gizonezkoa daude... Barkatu, ez ditut ekarri emakumezkoen adibideak. Bakoitzari gustatzen zaiona. Bietako zein izango litzateke ederragoa? Bueno, claro, hor subjetibotasuna sartzen da. Baina, a ber, Fibonacci hitz egiten ageri gara. Fibonacci bazeukan proportzio perfektua deitzen zion ura. Zenbaki, urrezko zenbakia, ez da? Numero aureo esaten zaio gaztelaniaz. Bueno, kalkulak egin ditut. Egun baten hartu nuen kalkulagailua, eguna zen, bale? Orduan, enuen arazorik izan, eta kalkuloak egin dituen. Mendugu Brad Pitt, eta hemen dugu Jason Momoa. Etzekienak nor zen, guapoa, Vale. Kalkulak egin dituen, eta Brad Pitten kasuan, bere Espainetik okotzerako distantzia eta Espainetik sudurrerako distantziaren arteko ratioa izango litzateke 1,72. Bale? Urrezko arrazoia 1,72 da. Bueno, Jason Momoaren kasuan, berdina da 1,52. Bueno, a ber, 10 betik, 10 goitik, antzera. Bale? Berriz, begiratzen badugu, buruaren luzera eta zabalera, ratioa Brad Pitten kasuan 1,33 da. A ber, Brad Pitt oso beti gelditu zara. Eta Jason Momoaren kasuan 1,58. Bueno, Momoa ondo doa. Eta ze gertatzen da, neurtzen badugu, begininitik Espainerako distantzia eta begininitik sudurrerako distantzia. Brad Pitten kasuan 2,12 pasao Brad Pitt, eta Momoaren kasuan 1,59. A ber, Momoa champion. Bale? Baina, klaro, banan neurtzen hasten bagara, klaro, orokorrean zein da? Bueno, kalkula ditzagun batez bestekoak. Brad Pitten batez bestekoa, 1,66. A ber, ze gertatu da hemen. Ze egin duzu Brad Pitt? Trampa. Ez, ze Brad Pittek balio asko ditu gainetik, da balio asko ditu azpitik. Da proportzioa eta konpentsatzerakoan batez bestekoa ateratzen da urrezko arrazoiaren oso antzekoa. Jason Momoak berriz balio guztiak ditu oso hurbil, baina guztiak azpitik. Beraz, bere batez bestekoa 1,54 da. Sudurraren zabaleragatik, bestelan pixkat altuagoa izango zen, 1,50. Bale? Sudurra dauka pixkat zabala. ¿Qué le vamos a hacer? Perfektuak ezin dugu izan. Orduan, zein da arrazoi aureoa betetzen duena? Bueno, interneten begiratzen baduzue Brad Pitt. Bale? Brad Pitt da 80% guapo aureo. Bale? Zer gertatzen da benetan aureoak izango balira? Jason Momoa ez da aldatzen. Baina Brad Pitt? Igande atxaldeko pelikuletan agertuko litzateke bakarrik. Eta zergatik esaten digute aureagoa dela? Batez bestekoaren trampa, beti bezala. Orduan, ze esan nahi dut
Hitzaldi honekin, eta oraindik ez da bukatu, lasai honena azkenerako utzi dut. Zer gertatzen da, hitzaldi honekin zer esan nahi dut. Alde batetik, kasurik ez aure edo ez aure, bakoitzari gustatzen zaiona, eta Jason Momoa etorriko baliz niretzako, bale? Hori lehenengoa. Bigarrena, matematikak parte guztietan agertzen dira. Eta zirkuan ere bai. Eta gainera zirkuan, orekak, indarrak oso garrantzitsuak dira. Eta beraz, naiz eta zirkuan aritzen den horrek, benetan jakinez, atzean dagoen matematika, erabiltzen ari da, intuizioz bada ere. Bale? Eta bukatzeko, ez da bakarri garrantzitsua matematika beste arlo guztietarako. Gainera, beste arlo hauek, zirkua kasu honetan nien gantxautan aukona, erabili daiteke matematikak hurbiltzeko urrun ikusten dituen pertsona hoiei. Bale? Orain, esango dizuet, eskerrik asko entzuteagatik, baina esan dizuedan bezala, politen etortzeko dago. Zer gertatzen da matematika ez badakigu erabiltzen. Zer gertatzen da mortal bat egin nahi badugu eta Fibonacci ni olerlo. Bueno, honelako gauza gerta daitezke, bale, egiten duen Superman, horrela, eta daude tipoak burua sartu ezinik, ze burua oso garrantzitsua da ikusi duzuen bezala Fibonacciren espiral hori egin eta zutuni bukatzeko. Honek bukatzen du, nahi nuke esan buruz, baina eske buruz ere ez, osea, tripas, osea, ematen du, eta, bueno, hauek koltxoneta daukalako, bestela, ez daukagu almeidarik. Ai, hor da! Eta gainera txalo egiten diote. Lotxa gutxi. Eta honekin bai, bukatu da nire hitzaldia. Eskerrik asko. Eskerrik asko nire laguntzaileei. Alkatea eta zinegotzia nire laguntzaileei eskerrik asko. Eta galderari bazenuten, ni pozik. Bai, galderari badaukazue. Proba dezaket katerari egite? Badago galdera. Kaixo, Aupa. barkatu baino eske nik ez matematikak ikasi orduan ez eta asko ulertzen. Baino Fibonacciren figura erakutsi dezunen Mona Lisan eta Velázquezen Meninas eta nik ez dut ikusi. Osea, azaltzen badezu mesedez, Bai? barkatu, Atzera noat. Bueno, asuntoa proportzioetan dago, bale? Ikusten duzu, sudurraren altuera, bere okotzetik sudurrera dagoen distantzia, eta sudurra azpitik sudur gainera dagoen distantzia justo gelditzen dira espiral horren barruan. Da horiek dira proportzioak. Zatiketa hori egiten badugu, aterako da justo 1,62. Velázquezen honetan gehiago dago altuera eta zabaleraren arteko proportzioetan. Ez hainbeste, baina ikus dezakegu nola gona sartzen den horren barruan eta hori altuera eta zabalera. Eta Taj Mahalen kasuan, lehioak daude jarrita justo espiral hori betetzeko. Osea, proportzioak dira, proportzioak. Eskerrik asko hitzaldiagatik oso interesgarria. Eta mortal hirukoitza egiten denean, trapezian adibidez, trapeziak egiten da, hiru espiral egiten dira. Trapezian adibidez... Hirukoitza egiten duenean, esan nahi duzu, gelditu eta berriz hasi edo hiru buelta? Hiru buelta trapezian adibidez. Ui, hor ja aztertu egin beharko nuke. Ez dut begiratu.
Eta gainera galdetu inberko du nuke. Ez que nik ez dakit mortalik egiten, orduan ez dakit erantzuten. Nik esango nizuke zirkutik ikusita, ez matematikak, ze, bueno, ni larraitzen irakaslea naz, baina matematikak ez dituz kontrolatzen. Hor daukagu beti ez da bai da. Nik esango nizuke, adibidez, mortal hirukoitza bat egiteko behar dugu altuera handia izan, adibidez hori ikusten da trapezio volantetan, bai? Eta hor beti erreferentzia puntua izaten da burua, bale? Fibonacci-ra eraman da, ipurdiak emango zigun buelta hori, bai? Orduan, altuera behar dugu, ze burua printzipioz esan bajatu behar, baina ipurdia igo behar zan, bale? Adibidez, trapezioan baldin bazan, punto fijo bat egongo zan, punto fijoa egongo zan, hemen gerrian, bai? Orduan, hor bai egingo genuke ipurdiaren eta buruaren arteko aldaketa, bai? Hor bai, orduan matematiketara eraman da, ez dakit zelan izango zen, Labur bilduz ez. Altuera gehiago hartu behar da, eta beraz ez. Labur erantzun da, ez da Fibonacci agertzen. Ez da ezer. Beste galderarik? Bueno, nik uste jendea bilurtu indezula, eta igual pentsatzen dola galderen ezkeo zatengo dezula, edo lago zerbait. Bueno, nik uste hitzaldi oso interesgarri izan dela. Eskerrik asko. Betiko moduan orain dituzu hemen tortilla pintxo batzuk eta ardo pixkat, eta beakin itziteko aukera ere izango dezue bertan. Gogoratu baita ere botuak gero uste ateratzerakoan, boligrafoke bai. Mesedez. Mesedez. Eta besterik gabe eskertu beharko diogu berari, eta bueno, datorren ostiralean ere zeuekin kontatzen dugu hemen igartzan. Beraz, mila esker, Larraitz eta zorionak. Eskerrik asko.